Kaixo, ba hemen erronka oso guti gaude, bigarren edizioa egiten dugu gaur, eta, bueno, iaz 500 jende etorri zen, eta aurten ere bai kupoa jarri genuen ere bai, 500 pertsonak. Agortu dira dortxal guztiak, eta ba, oso pozik. Bi modalitate daude, daukagu trail, lasterketa, eta oinez egiteko martxa ere bai. 18 kilometrokoa da, ibilbide berdina, eta hori.